demokrazia irabazi duela. Demokrazia irabazi du zeren eta porcentaje urnetara joan diren euskaldunak, eskotarrak oso altua izan da, eta nik uste dut hori dudarik gabe demokraziaren garaipena izan dela. Gustatuko litzaidake ere bai momentu honetan gogoratzea, gaua oso luzea izango dela, eta horrezegatik momentuz gure emaitza gero eta hobeago doazela, Alderdi Popularrarentzat emaitzak gero eta hobeago doazela. Estimazioa porcentaje denok dakigunez 157 dago momentu honetan, eta dudarik gabe ni ziur nago Alderdi Popularrarentzat porcentaje altuagoarekin gure porcentaje izango da hobeago Alderdi Popularrarentzat. Nik ja